Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongitorri bigarren kafera. Astelena da eta haze astelena kaldereroak, ioteak, inudetartzaileak, ajeak ondo ezta? Bai, pixka bat aje dualde gaude, bai. Bai, jaiegunak datoz eta urduri jartzen hasia gara. Badakizu irratsaio hau Tolosatik egiten dugula, eta hemen goinauteriak iristear daudela. Giroa arraro xamar dago. Nik ies egin behar dute. Hemen jasan ezin jartzen zarete eta. Ostegunetik aurrera nahi beste hitz egingo dugu inauterietaz, baina orain bidaiatuko dugu pixka bat. Orain hemen, isiune hau zaintzen, ta orain hemen, isiune hau zaintzen, enuen jakin hobeto egiten, orain digogoan nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Gaur, alabeharrez, Txilera begira jarriko gara. Izan ere, Txileko agintarien arabera, 112 diraia da Valparaisoko eskualdean piztutako baso suteen hildakoak. Hala ere, biktima kopuruak gora egingo duela uste dute. 40.000 pertsonak etxe bizitza galdu dute. Gainera, Txile osoak negar egiten dio Valparaisori, dio Gabriel Boric presidenteak, eta bidolu egun dekretatu ditu 2010ko lurrikarekin alderatu ditu tragediaren dimentsioa eta mina ulertzeko. Baso suteak Valparaiso eskualdeko hiriguneetara iritsi ziren ostira gauean, eta larun bat goizean agintariek ezin zuten oraindik eremu batzuetara sartu, suteak ez zeudelako kontrolpean. Haren ertz banatan zutiki bat izera etxera bueltatu eta iluntzea heldu arte itxaron sirena hotxa entzutean leiotik luze begira egon. Zer pentsatuko luke Violeta Parrak bere herria horrela ikusita? Zer pentsatuko du ikusten ari bada? Gaurko egunez zendu baitzen Violeta Parra, txiletar folk abeslari, margolari, kantaegile, eskultore, bordatzaile eta zeramikagilea. Ez dakit, baina ziur naiz desagertutako bakoitza bizirik aurkitzen dutenean gracias a la vida abesten dutela. Hori da Parraren abesti ezagunena, hala ere dozenaka abesti gehiago idatzi zituen, 11 disko argitaratu zituen, eta hilostean ere argitaratu gabe zuen musika entzuteko aukera izan dugu. Gaztelerazko protesta kantarien aitzindaria izan zen. Bere abestietan eduki sozial eta politikoa agerikoa da. Txileko folklorea berreskuratzeko aleginean ekarpen nabarmena egin zuen, eta gero etorriko ziren artista askoren inspirazio iturri bilakatu zen. Que yo amo, gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído, que en todo su ancho. 1942an Bakedano antzokian antolatutako Espainiar kantuko lehiaketa batean lehen sari irabazi zuen, eta ordutik aurrera sarritan kontratatu zuten Valparaisora abiatu zen arte. Han aurkitu zuen bere benetako bokazioa. Herrialde osoan zehar etengabe bidaiatzeak Txileko errealitate sozialarekin jarri zuen harremanetan. 50ko hamarkadaren erdian Europa sozialistako herrialdeetan zehar bidaia bat egin zuen, eta 1956an Txilera itzulita El Folklore de Chile bildumako lehen albuma grabatu zuen. Egile anonimoak ziren hainbat eta hainbat kantu herrikoien kontserbazioa bermatuko zuena. Bere ekarpenarengatik Concepción Unibertsitateko Arte Herrikoiaren Museoko zuzendari izendatu zuten. Unibertsitateko zuzendari? Begira. Gaurko egunez, 1877an Txilen indarrean sartu zen emakumei unibertsitateko graduak lortzea albidetuko zien legea. Hori bai aurrera pausua. Ingenieritza ikasketak edo bestela ekonomia unibertsitate hain da pertsonala eta handia turismo edo bestela kazetaritza zu aurpegi eder horrekin lan arraza argituko duzu
Begira, horretaz baliatu zen emakume bat gaurko egunez zendu zen Margot Dualde Sotomayor 2018ko otsailaren 5ean zendua. Dualde txiletar hegazkinlaria izan zen, luusotik artzain eta laborari gisa joandako mutil baten biloba. Bere herrialdeko lehenengo emakumezko gerra pilotua izan zen, eta Hego Amerikako hegazkinlaritzako aintzindarietako bat. Antza denez, Margot txikitatik igotzen zen etxeko teiatura pasatzen ziren hegazkinak hurbilagotik ikusteko. Horietako aeroplano bat etxetik hurbil erori zen eta Margot izan zen bertara iritsi zen lehenengoa. Aparatua ukitu zuenean pilotu izatea erabaki zuen. 16 urte zituela, bere adinarekin gezurra esan eta Santiagoko hegazkin pilotuen eskolan hasi zen. Arazoak guk elikatzen ditugu taregan, hasi naiz batean negan, hortzi mugaren magalean negan, hasi naiz batean negan. Eta egan egin zuen enarek bezala, ikusten duzue lotura. Gaurko egunez, 1914 enarak gaztelaniaz Las Golondrinas, Jose Maria Osandizagaren musika eta Gregorio Martínez Sierra eta Maria Lejarragaren libretoa duen zarzuela estrenatu zen Madrilgo Circo Price antzokian. Jose Maria Ilondoren Ramon Usanditzagak egilearen anaiak opera bilakatu zuen. 29an Bartzelonako Elizeun estrenatu zutena. Enarak zirkuko konpainia baten trama da. Puk trupeko burua harreman sentimental batean dago Ceciliarekin, zeinak gehiago lortu nahi duen eta zirko austearekin amesten duen bizimodu aldatu ahal izateko. Bestalde, Lina errugabea pixkanaka konturatzen da Pukekin maite mituta dagoela. Txitut begiak da irentxinut maikoa, txitut begiak da ez esan inora ez banoa, zen nondik etorriko zare. Drama, maite mina, bizitza aldatzearekin amets egitea. Hona hemen beste lotura bat. Gaurko egunez estrenatu zen La Dolce Vita 1960ko Federico Fellini italiar zinema zuzendariaren pelikula. Federico cosa fai! 1960ko Canneseko zinemaldian urrezko palma eta jantzi diseinu honenaren Oscar saria eraman zituen. Ikusi ez baduzu ere, ziur naiz ezagutuko duzuela pelikulako estena famatuena. Anita Ekberg, suediar aktorea, Fontana di Trevi iturrian bainatzen denekoa. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. E volavo felice più in alto del sole ed ancora più su. Konturatu gabe Txiletik Italiara bidaiatu dugu eta konturatu gabe maite dutak elkarbanatzeko ordua iritsi da. Eta konturatu gabe pasa zaigu ajea. Zera hori da irakaslea atetik sartzen ikusi duzulako. Gaur Dona Apellaniz Nieto izango da gure lehenengo gonbidatua eta berarekin badakizu emozioak puri-purian. Talde terapia egin nahi duzu gurekin. Idatzi lasai asko gure txatean edo gure WhatsAppean eta bota zuen galderak gure terapeuta emozionalari goxo hartuko zaituztegu. Negar terapiaren inguruan ere arituko gara, baina Alain Mendizabaldia zen eskutik, haren poesia liburu aurkeztera etorriko baita. Eta telesail eta pelikulen konbendioak egin behar ditugu. Hartu apunteak, gertu daude Goya sariak, gertu daude Oscar sariak. Otsaiak 5 ditu gaur eta astelena da, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok, June Romatet Ibarguren, egunon June. Egunon. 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 Zuekin Goiuri ez eizarandia. Egunon. Ez daitut klinesarekin hor da ez dakit prest dagoen edo. Mungizu bat naiz.
Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 7 eta 17 du, otsaiak 5 Santageda eguna gaur, bezpera atzo. Goizak 10 eta 18 minutu hemen 3 Laster 4 izateko asmotan, eta hurrengo 2 orduetan zuekin gozatzeko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Urakura bezala dena bustitzean, bapatean agertzen zara goizaldean, eta dena argi duzula agertzen naiz. 10 eta 19 minutu eta guen mentxezuekin naiz irratian, esan da bezala, gure maite duten tarteari heltzeko, June Romate Tibar guren. Zino zure maite duta? Nere maite duta, sarreran naipatu dugu, ez? Asteburu honetan kaldereroak ospatu direla, eta horretan ospatzen dira kaldereroak, baina egia da, nik, gizon bezala, Oiartzunen kuadrilla dudan, ez, eta denbora asko pasatzen dudan izan, kaldereroak atzean gelditu zaizkidala, eta ioteak ospatzen ditu dela normalean data hauetan, ioteak ez dakiten entzat Oiartzunen ospatzen diren inauteriak dira, eta maite dut, egunero, ostira larun bat eta igandean, txisu eta sorginekin batera ume asko ikusten dira haiekin gozatzen, eta berez ez dira, ezakit, bistara agradableak esan genezake, aurrei beldurra sortu diezaketen izakiak dira, eta zoragarria da ikustea nola ostiralean menditik jaisten dira plazara bain txisuak, sorginak eta suarekin, eukitzen dituzte gibela, esteak, trakea, eskuetan sorginek, eta jendeari aurpegitik basatzen diete. Eta normalean ikusiko dituzu umeren bat negarrez, baten bat beti dago negarrez, baina oso polita da ikustea ze pozik hartzen dituzten hain txikiak diren umeek olako izakiak eta ze beldur sortu dezaketen, eta hori da nire maite duta ioteak plazerra diela ospatzea, eta hortan sortzen dena. Iratziko duguna bertan manifestara egin ezagun dena garen alduko da. Hemen txari gara Mugan taldea entzuten, aurrera ezten alde batera, eta mugantarrak gurekin izango ditugu asteazken honetan ez urrengoan, inauterien biharamun horretan, Ilaren 14an, okerezpana izazta, hori izango da bai. Ilaren 14an, eta asteazken honetan dupla tarrak ere gurean izango ditugu, eta ronkola eskeniko digute bertsio berezi eta akustiko batean. Baina tira, hori iristen joango da, jakinen gainean jarri zaituztegu, Goiuri, zein da zure maite duta? Ez dakit. Ara? Ez dago maite dutik mundu honetan. Ez nago aserren munduarekin, eta horren ez dago maite dutik, ez ni esnatzen naiz. Eta esaten dutu, gaur, egun ona izango da, ze ondo kolakau edango dut, eta super gustora, azukre maila gora, venga, dena zoragarri, mundua politia da, dena arroxa, barbilandia, dena super politia, eta esaten dut, jazta, guazen, hasi dugu eguna, oso ondo, jantzi, ze dotore zauden, Juri, venga, hartu egunkaria, guazen irakurtzea. Eta, astentzea irakurtzen, eta, ze egun onda, oso ondo, venga. Laudio Eskubaloi taldeak entrenatzaile bat kanporatu du adingabe bati sexu erasoa egiteagatik. Eta esaten duzu, zer raroa ez da, venga, urrengo herria. Gizon bat atxilotu dute Erandion haur pornografiako delitu bat leporatuta. Begira, esaten duzu, pasa urrengo, eta ikusten duzu eskelak, eta eskeletan ere,
gauza tristiak agertzen dira, eta esaten duzu, kirolak. Ez zaizkit interesatzen kirolak, baina, bueno, nola gizarteko atalean albiste txarrako esterik ez zauden, ikurolen atala irakurri beharko dut, eta kirolen atalera iritzen zara, eta Dani Alves futbolista, eta Dani Alves futbolistari ere epaiketa, sexu erasoak egiteagatik, eta esaten duzu, kirol saian ere, ez errez, eta konturatzerako egunkaria bukatu da, eta zu zaude, egunkari irakurtzen hasi, baina askoz okerrago, eta munduarekin haserre. Eta pena hartuta baten bat ez duzula eskeletan ikusi. Egia da. Bai. Osea, egia da. Itxusia da hori esaten nigo berez. Bueno. Itxusiagoak dira beste gauza batzuk. Bai, egia da. Baina itxusia da, osondo. Gauza, itxusi izateak ez du bestearen itxusitasunak entzen. Ez nahi dut guk mikro aurrean hori esatea beste ez dakit. Baina pentsatzen dugu, Baina ez dugu esaten, izan dugu ez. Ez dugu esaten. Geltokian elkarriak gure esan bezain pronto, nire buruan sartzen zara, zurekin edo zer probatzeko presnago. Da hori ez da normala, gauzak ez ezkiten beste asola, zurekin nagoenean asolas, se me pone cara tonto laizola, egun euritxuetan zunere guarda sola, hola mesedez jartzaitezkola. Nik gauzat argitu barri da zuen. Bueno, azteko, temazo bat iruditzen zait duplaren ronkola. Temazo bat iruditzen zait. Hola esatizuet. Baina, ze pasatzea hola izolakin? Ze pasatzea? Zeratik holako presentzia hola izolak azken euskal kantutan? Tontola izola, izkirola izola... Txakit. A ber, hola izola asko daude munduan, Bai. Eta asko izango dira tontola izolak. Eta beste eskirola izolak. Eta egiten, kuriosa iruditu zait, Mexiele krepeke erabiltzen du eskirola izola, eta duplatarrek tontola izola. Takit ba. Beti nabil tranquil, disfrutatzen nabil, ez dut beste batekin nahi. Aizue, hemen mezu bat jaso dugu, esanez, pixkat eskutati joaten ari zaigula, jasanezin esan eta esanezinen musika jartzearena. Eskutati juntzeko? Neri ere berdin esan didate. A ber, baina hau... Janire jasanezin den... Janire Arantzaberekin hitz egin da dago. Janire Arantzabe... Berak idatzi dit. Ez dakit, hain hitz egin da dagoen. Janire baino maitasun guztitik, nik amisetakin etorri naiz gaur. Bai, okerrena da, ni naizela konturatu eta pentsatu dut, bidaietuko dugu pixka bat eta bapatean esan ezin oraindik danik. Bueno, bai, alegia. Ni leku askotara eramatena oraindik abestiak eta bidai oso polite izan da lehenengo maketa Janirek bidali zuenetik hori disko osatu genuen arte eta baina esaten nuen, bueno, pixkat ez dakit, pixkat forzaditu, ez? Eta Janirek esan didanean joan naiz gidoian gora eta ikusi dut hementxe, hemen jasanezin jartzen ari zarete, eta esan ezin. Eta esan dut, baten bati gaur kolakaua kontrako ez darriti joan zaio. Esan dizuet, egunkari erakutzen hasi naizela eta ez baina hemen, zoi aztu egintzaizue marketingaren lehenengo araua. Dela, que hablen de ti. Bien o mal, pero aunque hablan mal, pero que hablen de ti. A ber, guk jasanezinekin txiste egiten dugu, eta horrela, aitzakia daukagu irratian jasanezinen, abestiak jartzeko. Eta horrela, abesti horiek jartzen ditugu behin eta berriz. Hau da, esan ezinentzat, ona da hori, ez? Ratian, behin eta berriz bere abestiak entzutea, hori ona da, hori da artistek nahi dutena. Bueno, esan ezinen urrengo asamblea orokorrean, honen inguruko erabakiak hartu eta helaraziko diogu, saio honen zuzendaritzari. Juan Palomo! Ez, zuri helaraziko dizugu. Nere maite dutan tartea da, ez da? Bai. Venga, pixkate, igual jasanezine pixkate lasaitzeko, kantua jarriko dugu. Belundua zurea zela da, egiaren erdia. Nere maite duta da, atzo, konturatu nintzen Santageda bezpera zela, eta gaur beraz, dagoeneko duela urte batzuk hiltzen nire txakurraren urte betetzi izango zela. Eta
oso txarra naiz urtebetetzeekin orokorrean, nire justi... Gaur izango litzateke? Gaur urteak, bai. Eta gainera konturatu nintzen atzo, aurreko astean norbaitek esan zidan otsaiak 5 zela, eta nik kontatu nion nire txakurrarena, eta atzen nintzen gogoratzen zeinen urte eta zari nintzen, alegia zeinekin hitz egin nuen ontaz, eta orain txarin ez konturatzen zeinekin hitz egin nuen ontaz. Bueno, gero zorionduko dugu antena, zuela hortxe pixkat jaipa mantenduko dugu. Baina bai, atzo gogoratu nintzen, eta nire maite duta da, askotan pentsatu eta oraingo nere bizi moduan txakur bat eukitzea ez dute arduraz ikusten eta orduan ez dute txakurrik izan nahi. Baina, asko gozatu nuen txakurra izan nuen urte haietan, nerabearo aurrean iritsi zen etxera, eta nerekin zeharkatu zuen, nerabearo guztia, gaztaroa, eta ja unibertsitateraino, eta egia esan, pixkat nire bizitzako etapa askotan egon zen, eta, hori da pixkate nire maite duta, ez dugu negarrik egingo, baino jarro oso txakurrona zen. Baina negarrez hasiko naiz, musikonekin atzetik? Eta amonak esan zigun ezator gauzonik. Eta beste maite dut bat daukat. Aztutan nengoen, baina asteburuan oso gauza xilebera gertatu zait. Dona Peian iznieto egunon. Egunon. Bai, hau ere uste dut emozioekin lotutako... dena dago oso lotuta emozioekin txakurraren ere, bai. Baina... aurreko astean aipatu nuen Javier Daimerich, Richard Oriberen entrenatzaile izan dako, eta igerik eta munduan, ikaragarrezko lana egindako gizona, eta zendu zela, IBF-en, lehenengo beranaldietako irakasle izan zen, berakin efikasi zuen Madrilen, eta Javier Daimerich, aurreko asteburuan hiltzen. Eta larun bat hontan bere familiak omenaldi bat egin nahi zion. Funeral bat dei geniezaioke, Eliza batetik kanpo eta funeral kutsu gehiagirik etzuena, baina agur bat nola baita esateko. Beraz, bai, akaso funeral bat bada, baina... Eta orduan nahi zuten alako ekitaldi bat egin. Nun, poesiaren bat, kanturen bat abestu, eta jendeak kontatuko zituen baren inguruko anekdotak eta oroitzapenak, eta bera judoka zen, judo tatami batean hasi zen kirolean, eta orduan judo tatami batean olako argitxo batzuk kokatu, pantalla batzuk, argazkiekin, eta han bildu ginen, ez dakit, 200 lagun, baina jende asko bildu zen, eta jende asko hartu zuen parte. Eta Javierren semeek eskatu zidaten ea gidatuko nuen ekitaldi hura. 15 urte dira, nik Javier Daimerich ezagutzen dudala, eta maitasuna handia diot, beraz bazen erronka bat hori egitea. Batetik izan bai behar duzuena, nik zuen aitari kariño handia diot, eta nion, eta egingo dut behar duzuena, eta bestetik kudeatzea hori guztia, zu ere unkitzen zaituen ekitaldi batean, zuk emozioiek nolabait reprimitu beharra, ze bestela ezin duzu horrela jarraitu. Eta 2 orduko ekitaldi izan zen, abestu egin nuen, grazioso izan zen, ze jende asko hurbildu zitzaiten, enekien abesten zenuenik, zen jende gehienak kazetari bezala ezagutu nau, eta Javierren inguruan beti Richard Oriberen inguruan, kirol kazetari, olimpiar kazetari, dokumental gile girortan, ez? Eta, kontua da oso polita izan zela, momentu batzutan bere semeak hitz egin zuenean bere aitari buruz hortxe estu, eta zaten honi, oraindiken egitaldiari zatitxoa falta zaio, Serraten kantarez abestu behar duzu, artean sudurra goiuri bezala nuen, nola mukiz beteta, eta antxe klines baten bila ibili nintzen publikoren artean beste norbait egitzi egiten zuen bitartean, oso graziosa izan zen mukiak endu nituenean nire mikrofono diadema duna irikita zegoen orduan nire mukik entzea publiko guztiak entzun zuen, norako anekdotak, baina batez ere dena bukatu zena eta furgoneta iritsi nintzenean hasi nintzen negarrez, baina arnaz estu batean, eta neuken hainbeste 2 ordu horietan ezin aterata eta pixkat profesionalaren paper hortan kokatu nahi hortan nire buruaz, eta venga, aguantatu ze, egia da, zu hemen hausten bazara, igual denak hautsiko dira, eta plana etxan erabat hori, naiz eta, bala gertatzen bada, izu zilegi da, baina eta hortza dudez, aguanta, eta venga, eutxita, tira, eta momentu leunagoak ere egon ziren, eta bar, eta eta furgoneta heltzean pixkat estanda, eta baina maite duta da, esan nien, momentuan bertan bere semei, eskertzen niela asko, niri eskatu izana hori egitea, eta maite duta hori egitera animatu izana nire burua, askotan olakoetan barre egiten dugu, kazetari bezala zer da egin duzun gauzarik xelebrena, nik orain arte ezkontza bat gidatzea izan zen, orain uste dut, agur romenari bat gidatzea dela gauzarik igual bereziena, eta oso pozik atera nintzen, behin negarraldi hori eginda, ninduan etxeruntzko txian, eta
olako pake sentsazio bat, post sentsazio bat, pentsatuz jo, ze ondo hau egin duzula. Ze benetan oso asetuta sentitu nintzen, eta bueno, nolabait pertsona bat agurtzeko moduen artean, modu polita iruditu zitzaidan. Eta broma artean, esan genuen, ez? Bueno, Javier bezalako tipo batek liada askotan sartzintzake, zuk berare bai, eta kaso berak sarninteken liada hundiena, bere funerala gidatzea zen, eta egin genuen oso polita izan zen, eta aldarrikapen bat ere egin nahi nuke beste modu batera, pixkat ez hain normatiboak diren agurrei. Ze, uste dut han egon zen oro oso asetuta, oso lehunduta, eta maitasunez beteta atera zela, eta egia esan askoz alde bakarrekoak diren, unidirekzionalak diren eredu, ez da religiosoago edo bestelakoetan, egia esan nik beti pake gutxiago topatu izan dut, eta aldiz, kasu honetan uste dut, jende oso gustora atera zela, askoz koherenteagoa zela pertsonaiaren, hildakoaren bizimoduarekin eta ideiekin, eta uste dut hor badaukagula gizarte bezala ere erronkatxo bat, pixkat agurraren behar hori, ze uste dut beharrezkoa zaigula askotan, beste modu batzutara egiteko, beraz, hori ere maite dut, semeek errexu lertu zutela beraitaren agurrak nolakoa behar zuen, eta jende pilak hartu zuela parte agur horretan, eta gustora goinela. Antxietate utzi joaten. Dona Pellaniz Nieto, zein zure maite duta? Neri gertatu zait, Goiuri gertatu zaion antzekoa, entzutean eta irakurtzean berriak izan da pixkat gazigozo handia, eta gero kontatu dezuen bezala Violeta Parraren heriotzaren eguna da, eta neri asko gustatzen zait Gracias a la Vidaren abestiak, eta askotan konektatzen dut edo erabiltzen dut nire barruan abesti hori gogoratzeko bizitzak ere iluntasun handia duela, baina argitasuna ere baduela, beraz, horrekin konektatzen dudanean, Gracias a la Vida horrekin, berriz ere ikus dezaket nolabait bizitzaren argitasun hori duen iluntasunaren artean, beraz, eskerrik asko Violeta Parra. Esan ezinen zaila honekin, zaiaren azken konpasekin bagoaz aurrera, eta Dona Pellaniz Nietorekin emozioen munduan murgilduko gara segituan edo jarraituko dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Gracias a la vida. Tira, momentu batean txatari begirare jarri barko dugu, ze abandonatuta dauzkagu hemen gure txatekoak. Egunon gaztiak, temazo esan du Spidermanderrek, eta ez dakit esan duen momentuan Gracias a la Vidari buruzari zen, edo urrengo begiumelakiei buruzari zen, edo lehenago oraindik. Ez dakit noiz izan. Ez dakigu, edo bulegoren egan. Ez hori baino lehenago izan da. Ez dakit. Nik bi hoien artean erantzuten da ere momentuan. Begiumelak edo Violeta Parra Gracias a la Vida. Egunon, zederra kintada larun baten dio gorkak izan nun, eta zederra, venga Goiuri, ostegon gizena datorrela animo, Igandean igual dienara jungo naiz. Gorka, niri atzo esan zen idan ziur. Gaur igual. Zer gertatzen da, WhatsApp ez esaten dituzun gauzak sinistu behar ditugu, edo txatean esaten dituzunek. Begi umelak dio hemen Spidermanderrek, ederki hori, kantu ederra. Egunon Gorka eta Spiderman dio indiokerrek, oso ondo? Gurire izan digu, egunon gaztiak hasieran. Ja, eserretzen ari nintzen indioker, ez pentsa, ez pentsa. Dona Pellaniz Nieto, emozioen inguruan hitz egiten jarraitu behar dugula esan dut, ze hor gabiltza, beti emozioen giroan. Ega da bizi gara, beti emozioen dantzan. Ezin da kendu. Ez que nago pixkat emozional, emozional beti gaude, ez? Igual azaleago dago edo intentsuago bizitzen ari gara, baina emozioak ezin dira kendu hori. Badakigu edo, bagoaz jakiten. Baina, emozioen mundu horretaz ari gara, eta askotan igual faltazio osnartzea zer den mundu hori, edo zein den emozioen mundu hori, ze espazio edo ze toki hartzen duten gugan, eta pixka bat uste dut gaur hortik hariko garela zurekin.
Hori da. Bueno, gu banatzen dugu bizitza... Eta gustatu irriparre hori edo, na? Ze izan da irriparre bat, como, bida, ze ondo lotu duen, pixka sorpresatik ikusi zaitut, ze gustatu sorpresa sentsazio hori. Bai? Bai, izan da, como, bida, gaur ondo lotu dute eta bestetan ez pixkatola iruditu zaitu. Tatea zait inkonstienteki, eske emozioak inkonstientean bizitzen ditugu eta askotan egite ditugu gauzak edo hartzaitugu jarrera batzuk edo erantzun emozional batzuk zeinak ez garen konstiente, ez ditugun ikusten, eta kanpotik, zuri gertatu zaizun bezala, kanpotik ikusten da, eta askotan da eskerrak kanpoa dugun, eskerrak harremanak ditugun, eta ispilu hortan ikus dezakegun gure erantzun emozional horiek zeintzuk dira. Eta txantxazen, gustatu zaite ikustea, harritu zaituela, eta atsegin ez hartu duzula nahi gabeko lotura hori, baina pixkate zirikatzea dati zen egiz. Nahi nuen, edo ekarri nahi nuen pixkat mundu emozionalaren gaia, ze guk banatzen dugu bizitza beti zati askotan, ez? Eta gero bizitza dena bat da, eta hori ere kontuan hartu behar dugu. Zer da mundu emozionala? Bada gure parte bat ere bai. Ez? Teoria ezberdina daude, baina, bueno, nolabait esan genezake, dimentsio ezberdinak ditugu, emozionala, fisikoa, mentala, soziala, bueno, eta esan dakoa. Teoria ezberdinen baitan dago hori, baina mundu emozionala izango litzake bizitzan zehar ditugun edo esperimentatzen ditugun bizipen emozional multzo horretan sartzen diren sentsazio, sentimendu, emozio eta erantzun emozional hoien multzo hori, ez? Nolabait gure izatearen barneko dimentsio hortan dena subjektiboa da. Eta hemen, esaten genuen bezala, sartzen dira bizipen inkonstienteak eta bizipen kontzienteak. Kuriosoa da, baino esaten da gure bizitzan nolabait gure inkonstientea ez, konstiente ez garen horrek hartzen duela 95% baino gehiago, eta hor sartzen dira beste hainbeste gure bizipen emozional guzti horiek, ez? Eta ikusiko dugu orain nola garatzen da gure mundu emozional hori eta zergatik edo zertarako dagoen inkonstiente horretan. Gracias a la vida que me ha dado tanto. Nik askotan esaten dut, konstiente izango bagina, arnas hartu behar degula, gure zirkulazioa mantendu behar degula, hormonen jarioa, zingo ginateke bizi, beraz hori guztia sartzen da gure ez konstientean. Egiten da, nahi gabe, komian artean esaten dut nahi gabe ez, baina nahi tateatzen da, baina ez gara konstiente, ez, gorputzak aurrera egiten du. Eta hor ere, hainbat pentsamendu sartzen dira, hainbat emozio, hainbat jarrera, eta esan bezala askotan ez gara konstiente, eta gure inguruneak esaten digu, ez? Nola jartzen zara serretzen zarenean, edo, eske zaudenean pozik ze nolako liura dakazun. Eritzen pentsatzen, esan ezunean arnastu eta konstienteki egin beharko bagenu azelanak, zezakit noizbait gertatu zaizuen, baino niri, duela urte asko, esango nuke jatzai dela gertatzen, baina noizbait gertatu izan zait, bapatean pentsatzen duzula, ama, zenbat denbora da makit begiak itxi gabe? Zenbat denbora da makit begiak irikita? Eta orduan hasten zara, pentsatzen, a ber, eta begiak izan dituzu, eta esaten duzu, ama, baino, eta azten balin bazait begiak istea, begiak lehortuko zaizkit. Eta hor sartzen zara bukle batean, ez diot inorri gomendatzen, Ez, niri hori gertatzen zait arnasketarekin. Momentu batzutan ikusten dut estresa dela eta, nire egunerokoa dela eta, nire pentsamenduetan sartzen naizenean hor murgilduta, pentsatzen hemendik 3 astetara egin behar dudanaz edo dena delakoa, nabaritzen den dolan ere arnasketa azten dan igotzen, eta gaina presioa sartzen zait pixkat hemen bularra aldean, ez? Eta orduan, ez dakit, antxietate estres horrekin konektatzen dut, eta orduan, esatet, bale dona, jetxi arnasketa, ez? Eta orduan, azten naiz, arnasa sakonki hartzen, eta lagungarria bazaitere, askotan forzatze horrek, lehenengo txipa aldatu arte, sortzei nola egiteko ezin egona, zeina fortzatu egiten dudan, berez automatikoki ateratzen nahi zaidan, arnasketa estu hori, laguntzen baditere askotan kontzientzia hartzeak ere eskatzen du nolabeteko trago hori, ez? Ustutze bat.
Zakit, June zuri berdina gertzen zaizun, edo beste gauza da. Bai, nei askotan pasatzen zait hori, eta goiurik esan duenakin zer ikusi aukita ere noizbait pasa zait, hasi pentsatzen. Hala, arnasa hartzen nahi naiz, eta hasi pentsatzen, hasi kontrolatzen nire arnasa, eta momentu batean konturatu, nola pentsatzen nahi naizen, hasi estutasun batean hor sartzen, eta itxibegiak eta hasi berriro poliki hartzen arnasa ze, hiperventilazio batean sartzea nahi gabe. Oso interesgarria da, metafora bezala hartu ezakegu, baina gure mundu emozionalaren kontzientzia hartzen goazen enean, hori gertatzen da ere bai, ez? Bizitza izan badegu ez konstientean eta gure emozioi ez badiogu jaramonik egin eta ez dena automatikoki egin badegu, naiz funtzionala edo onuragarria izan, edo naiz eta ez funtzionala izan, ez? Hasten garenean, kontzientzia hartzen, gertatzen da pixkat, hori, arnasketarekin edo begiak itxitzearen kontzientzia hartzen dugun bezalako trantsito hori bizitzen dugu, ez? Hasieran agian ez da hain atsegina, mina ematen digu edo desoreka bat sortzen digu barruan, eta hori, trantsizatzen dugunean, ja, hasten gara pixka bat, ja, gure buruaren jabe egiten, gure emozioen jabe egiten, eta hori kudeatzeko aukerak izaten. Eta esaten ari giminen bezala, dimentsio ezberdinak baditugu ere, eta gaur mundu emozionalaz edo dimentsio emozionalaz hitz egin behar badegu ere, kontuan izan behar dugu dena da gola lotuta, eta ezin degula separatu noiz hasten da emozioa, eta noiz bukatzen da emozioa, eta noiz hasten da pentsamendua, edo noiz bukatzen da emozioa, eta noiz hasten da bularrean sentitzen dudan estresa, dena elkar lotuta dago. Baina bai, oso niri gustatzen zait asko edo kuriosoa iruditzen zait nola garatzen dugu ere mundu emozional hori, ez? Eta beti bezala dena jaiotzetik hasten da, edo umetokian gaudenetik, edo agian lehenago hori ja ezakigu, ez? Baina bai esperientzia goiztiarrek izugarrizko eragina dute, eta nik ezakit orain galdetuta, igual pixkat hotza da galdera, baina harremana ikus dezakezue zuen esperientzia goiztiarren eta oraingo jarrera emozionalen artean? Bai. Venga. Vale, Bai, noski baiet. Bai, eta ze ikusten dezue? Asko, igual ez dezue hemen esan nahi, baina esan daitekenaren barruan. Pentsatu egin behar dut, nola esan, gehiegi esan gabe, eta bihurtu gabe hau... Nik kontatuko dut pixkat meloia irekitzeko, nik uste dut hitz egin dudala ontaz, eta askotan hitz egitez, beraz, nire bizitzaren pertsonalen parte bat konpartitzen dudanez, aurrera, ez? Nire amak, nire jarrera askoen edo batzuen aurrean, pesada ditzen zidan, txikitan. Eta orduan horrek niri ezinegon handia sortzen zidan. Eta askotan heldua izan da, hitz hori entzundakoan txikitan izaten un jarrera berdina izaten nuen, edo izaten dut, esango nuke ja gutxiago. Baina kuriosoa da nola, adibidez, 6-7 urtekin izan nezaken jarrera bat zeni pentsatzen nuen, agian, amaak ez nindula maite, edo ez nintzela onartua, nola, 20 piko urtekin, edo 30 piko urtekin, pesada entzunda, edo ze astuna zaren entzunda, izan ezaken 7 urtekin nuen jarrera berdina, ez? Ez nauzu maite, edo olakoarik. Agian ez kanporaka inbeste, baino barruraka bai. Ze interesgarria. Bai. Esango nuke, nire iritziz asko eragiten duela. Txikitan bizitako horrek, gero, nahiz eta zuetzaren konturatzen, eta ariketa politia dela, batzera begira jartzea eta saiatze identifikatzen, orain agian honengatik negarre egiten dut txikitan hau eta hau gertatu zitzaidalako, edo gaur egun agian olakoa naiz, ume bat nintzenean hau eta hau esaten zidatelako.
eta uste oso ariketa interesgarria dela eta gogorra izan daitekela baita. Bai, noski kontzientzia garatzen hasten garenan, hasten ikusten dugu gure barruan dauden esperientzia ezberdinak, bizipenak, minak, plazerak, eta hori sostengatzen batzutan, behar dugu hor indarra, indar emozionala, eta beti ez dugu, beraz, bai, batzutan argitasuna jartzea iluntasunari, flash bat da, eta ikus dezakegun hori, mina aldigu eman, edo bai, mingarria izan daiteke guretzako. Eta batzuetan, inkluso, gertatu daiteke zuk uste duzula ez daukala bat ere loturarik, agian kontrakoa delako, eta gero konturatzen zara lotura duela, adibidez. Bida, niri gertatzen zitzaidan, etxean txikitan esaten zidatela negarrik ez egiteko. Ez egin negarrik, nire etxean gaizki ikutsia zegoen negarra egitea, eta inkluso herrietak edo bronka, jasotzen nuen, negar egiten banuen dela kontraproduzentea guztiz, ze ume bat negarrez balin badago, eta gainera herrieta egiten badizu negarrez dagoelako, negar gehiago kliko du, gainera bronka bota diate, eta oso gaizki. Edo ikasiko du hori erreprimitzen eta blokeatzen, beraz hori ere kontraproduzentea da. Hori da. Baina niri gertatzen zaidana da, nik negar pila bat egiten dudala. Eta orduan berez, bitxia dela, ze berez nik neuke esperoko nuena, edo egin inguruak esperoko lukena da, nik ez hainbeste negar egitea ikasi dudalako, hori izkutatzen, baina ez zidatelako uzten negar egiten. Eta baino hala ere, nik uste dut lotuta dagoela, negar, agian gehiagizkoa edo negar pila bat egiten dut, ez dakit den erantzun bat, pixkat nahi gabe egiten dudana kontrara ez, txikitan ez zidaten negar egiten uzen, eta orain hori guztia bota egin behar dut. Gordetako negar guzti horiek atera berditut, edo errebeldia puntu batetik. Negar egitea bizki dago, barek ingoet, doble negar. Eta hori negar pila bat egiten dut, eta uste lotuta dagoela. Izan daiteke, azkenean bizitzan, txikitatik bizitzako esperientzia eta bizipenek kondizionatuko dute nolabait gure mundu emozional hori edo garapen hortan bai izango dute garrantzia handia, baina hor ere bai dago gure izaera, eta azkenean pertsona egiten duguna da emozioekin edo emozioak erabiltzen ditugu mundura adaptatzeko. Ez, gure sistemak egiten duna da denbora guztian saiatu ingurunera adaptatzen. Orduan horretarako ditugu errekurtso ezberdinak, kontua da txiki garenean superbibentzian gaudela. Orduan, nola guk ez dakagu segurtasun propiorik, segurtasun hori kanpoan dago. Eta ez badegu segurtasun hori sentitzen, adaptatzen gara ditugun rekurtsoekin. Orduan, hor agian, zure bizipen horietan adaptatzeko egin izan zenuna, reprimitu edo dena delakoa, bai, agian orain kondizionatzen dizula pixkat bizipenak edo emozioak kudeatzerako orduan, igual rebeldia puntu hortatik, edo agian azkenean negarra kanalizazio era bat da, ez? Negarraren bitartez askatzen dugu partikula ezberdinak, zeina laguntzen digute gure gorputza erregulatzen. Agian hor zure gorputzak ikasi duena edo ikasi ezuna urteekin da, ez badet botatzen, mina dut, beraz, nijoa negar egitea eta regulazio era bat da, ez? Orduan bai, gero beti jakin behar dugu pertsona bakoitza mundu bat dela eta bizipen emozional, mundu emozional bakoitza bakarra dela. Baina, niretzako oso baliagarria da hausnarketa hori egitea, horregatik botatzen dizuet, ez? Eta entzuleari ere hausnarketa hori egiteko. Ze harreman daka, edo harreman aldago gaur egungo nere bizipen erregulazio edo kudeaketa emozionalak txikitako esperientziekin, ze hortikan gatoz. Eta gure mundu emozionala beste nola inkonsientean bizi den gehien bat, hor txikitan ez konsientean murgilduta gaudela, hor jandegu eta elikatu gara esperientzia guztietatik, beraz hor oinarria handia dago. Eta beti esaten dudanarekin, horrekin ere lanketa egin dezakegu, ez dago hor, eta jazta, ostra, nola, ez naiz konturatzen, listo, baina hausnarketa edo galdera horrekin, bai, ikus dezakegu harreman hori, ez? Nere kasuan, pesadaitzarekin, zure negarrarekin, eta, bakoitzak izango ditugu hor, esperientzia ezberdinak. Nik ez dugu eta ingarbi,
nola zehaztu hau. Aha. Alegia, uste dut bai, erantzuna da bai, baina gara zen izanen bilatzen, ostras, hau, baina nondik edo zertan ez, ikusten duzu baldintzatu dula, ez da gaten garbi. Adibidez pentsatzen duten negarraren erramintan, eta da, como, ez, hau, ez dut negarrarekiko inungo errepresiorik ikusi edo sentitu metan, etxean eta bar, eta orduan negarra nahiko askatasunez egiten dut, eta errex ez. Baina agian, badaude beste emozioen kudeaketa batzuk, igual decepzioaren inguruan, eta bestengan espero dan gauzen inguruan, eta bori igual bai sentitzen duela pixka bat baldintzatu nahuela gehiago. Baina ez dakit oso haurtzaroan den, edo akaso gehiago, bueno, pixka bizitzan zehar, ez hain haurtzaroarekin lotutako zerbait, baina bai, pixkate batzutan ikusten duzula zure gurasoengan zure burua reflejatuta zerbait jarrera emozional badaukazunean, hori bai batzutan ikusten dut, eta gainera normalean dira zure gurasoengan gustoko ez dituzun jarrera emozional horietan, ez? Eta orduan, hori bai, baina bai, zehaztu beharko banu zerbait igual, decepzioa, jendearengan espero den eta haiek zugan nola jokatzen duten horretan, bueno, batuzan igual zilegira, aserrea edo frustrazio hori, baina bai, akaso hori pixkate bai sentitzen dut hortik datorkidan zerbait dela. Gero gizarteak asko kondizionatzen gaitu. Osa, gizartean bizi gara, gizartearen parte gara, eta zen olako mezu jarrera dauden gizartean ere gure parte izan daiteke. Bai, zuzenean edo bai kontra, hori jakin bara daigu ere bai. Rompiendo las cuerdas de mi guitarra me coloco la mano al corazón por mi gitana. Sé que el tiempo es invernal. Bueno, gure mundu emozionala beti garatuko da, naiz eta ez konstientean egin, baina, bueno, konstienteki garatzen baldin badegu, arreta jartzen baldin badegu, hor nolabait, ze gertatzen zaigu, ez? Hori pixkat ere azaldu nahiko nuke, zer gertatzen zaigu lantzen baldin badegu, eta zer gertatzen zaigu ez badegu lantzen ere, ez? Nolabait hor reprimetzen baldin badegu. Bueno, ezer baino lehen, lantzen baldin badegu gure mundu emozional, ongi izate emozional hori garatzen arituko gara, nolabait gure emozioak ezagutzea, barne mundu hori, gure jarrera emozionalak ikustea ere nondik etor daitezken eta zer egin dezakegun horiek lantzeko laguntzen digu. Pertsonen arteko lotura, azkenean, berriz esatet, izaki soziala gara, elkarrekin gaude, naiz eta separatuta egon, eta gure mundu emozionala ezagutzak eta garatzeak lagunduko digu bestearekin, beste puntu batean konektatzeak. Erabakiak hartzeko ere errestasuna albidetzen du, ze askotan, ez dakizuei gertatzen zaizu, baina ez dakit zer nahi dudan. Hori, niri etengabe gertatzen zait, eta hori barruan dago. Eta askotan, bai badakigu, baina beldurra ere ematen digu erabakiak hartzea, edo ez hartzea, orduan, bueno, sorblokeo ezberdinak egon daitezke, lotuta ere bai, gure mundu emozional horrekin. Beraz, bueno, pixkat batzutan zaila egiten zaigu erabaki batzuk hartzea, baina hori ere, bueno, konektatuta egin daiteke, ez? Esaten, honek beldurra ematen dit, ez dakit nola egin, baina erabaki hau hartu nahi dut, edo hau eta beste egin nahi dut. Mentxatean pare bat mezu daude, bat nekan elzeleik bota du, kaixo ze polita den negarra egitea, eta ze ona, justu leno aritu garen, goiuri izketan ari zen horren arira, eta duela gutxi indiokerrek, gaurkoan garena gara atzo bizitakoaren gatik, ezta? Eta uste dut hemen igual nabardu bat egin behar dela, bai, baina kontu pixatoki behar da iraganari zama guztia jartze horrekin, ez? Claro. Gaur garena gara, baina garena gara, bueno, zuk esan duzun bezala, eraldatzen, eta ez, uste dut batzutan, uste dut hori zuk esan duzula duela gutxi, baina bada ez bada, ez da egit horrela azpimarratu beharko genuken, kontu behar dela, bueno, eski iragan hau da eta orduan hau bola da. Claro, nik niri gustatzen zait hemen esatea, ez gara gure iragana, baina gure iraganaren jabe gara. Indiokerrek esan duen hori bai. Hori da, oraina ekartzen gaitu horrek. Bueno, ni hola ikusten dut esaldi hori, ez? Ni orain naiz nere bizitzaren jabe, eta orain egin dezaket zerbait, evidentemente, aurreko guztiarekin. Batzutan gehiago, beste batzutan gutxiago, eta askotan egin dezakeguna da bakean egon, edo hori sostengatzen egon, ze iragana ezin da aldatu, baina bai nola bizitzen, gaur egun nola bizitzen
degun iragan hori bai aldatu dezakegu. Edo moldatu, edo sustengatu, edo dena lakoa. Noski, nigo dio indiokarrek, hoi gestionatzen eta konstienti izan behar gara, hori da dona, bai. Ados dago, bai. Nebaldura egiteatik, ze batzutan, mezu horiek pixkat konfusak izan daitezke, eta norbait pentsa lezake, ni hau naiz, uragatik eta... Eta listo, Eta jazta. Eta ez diot bueltarik ematen. Gero ere bai, aurrekoan hitz egiten genuen resilientzia hori garatzen laguntzen digu, gure burua ezagutzea, gure mundu emozional hori ezagutzeak, sostengatzeak eta bar, autoezagutzan, evidentemente, laguntzen digu, eta komunikazio eraginkorrago bat izaten, aldigu lagundu beti. Eta amaitzeko, aprobetxatzen dut, esateko zer egin dezakegu gure mundu emozionala konstienteki garatzeko, lantzeko, edo hori gure bizitzaren parte kontziente bat izateko, ez? Lehenengo gauza izango zen emozioak ez saiestea, ez, azten garenean, neri berdin zait, ez de sentitzen, ez dakit ze sentitzen dudan, gelditu. Eta askotan esatea, urduri nago, lasainago, batzutan horrekin nahikoa da, ze kolore nago, ez? Gaur nahiko gorria nago, naiz eta ez izan oso zehatzak, hortikan abstraktotik ere has gaitezke. Baina ez dakit horri zerbait jarri, kolore bat bada ere, asko laguntzen du. Horrekin batera, orainean bizitzea, ez? Askotan esaten den mindfulness hori edo kontzientzia pleno hori izatea nolabait, laguntzen du. Ja topiko bat bada ere, hemen eta orain egotea, eta hasten garenean bizkate etorkizun hortan edo entzina hortan buruan gaudenean hor bueltatzea, hemen nago, eta hau bizitzen ari naiz, gero, besteaz, igual, gero, ez? Egingo dut, edo beste momentu batzutan, zeina, behintzat orain hau bizitzea eragozten ez duena. Harreman osasungarriak izatea ere bai, beti laguntzen du, aurrekoan resilientziarekin ere esaten genuen, ez? Pixkat, albaldin badegu harreman batzutaz esan, begira, hau orain txibertan ezin dut, edo ez ditondo egiten, hori ere saiesteak lagunduko digu. Terapiak laguntzen du ere bai, ez beti terapia ez da denontzako, ez da momentu oro egin behar den zerbait, zen ikustez gaur egun ere terapiarekin, ari garela foko handia jartzen, importantea da, baina ez beti eta ez momentu guztietan, baina lagungarria izan daiteke. Hezkuntza emozionala ere garatzea, irakurtzea emozioen inguruan, eta autozainketarako praktikak ere egitea bai emozionalki, mentalki, fisikoki eta harremanetan. Eskerrik asko Dona Pellaniz Nieto. Zuei. Datorren astean ez, aste pare batean edo ikusiko dugu elkar. Zaindu asko. Berdin. Goizeko 11:50 segundo, iaia minutuko atzerapenarekin, baina bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara, bertan dugu gure lankide Egoi Belategi. Azken ordua gurera ekartzeko, Egoi Belategi, egunon? Egunon, baita zuei ere, Iruñera goazela zuzenean aurreko espen batekin, Rodolfo Martín Villa, Espainiar Barne Ministro Oiak otsailaren 8 liburu baten aurkezpena dela eta Iruñera egingo duen bisitan mobilizatzera deitu baitu San Ferminak 78 gogoan herri ekimenak. Arratsaldeko 7:30 Tres Reyes hotelean izango da, esan bezala otsailaren 8 ministro Oia, eta ordu laurden lehenago arratsaldeko 7:00 San Ferminak 78 gogoan herri ekimenak elkarretaratzea deitu du Martin Villa, 1978ko uztailaren 8ko polizia jarduketaren arduradun nagusia izan zela gogora ekartzeko. Ministro Oiak poliziari agindutako operazio horretan Germán Rodríguez gaztea hil zuten tiroz eta 100 lagun zauritu ere, horietako 11 gutxienez suzko armekin zauritu zituzten. Gainerakoan, gure gaurko gonbidatuaren lagin txikitxo bat eskaintzeko moduan gaudela, krisia besterik ezagutu ez duen belaunaldikoa delako Ane Alaba Erneko bozeramalea. Munduari Euskal Herriari zein gazteen egoera psikosozialari begiratuz gero, ez da garai honena, baina ezin egon hori borrokarako tresna bilakatzean
datza eraldaketa alabak azaldu digunez. Gerren aurrean Palestinaren aldeko mobilizazio ikaragarriak ikusi ditugulako, erronka ekologistari aurre egiteko ere jauzi dinamika jarri zen martxa orain dela pare bat urte ez, eta bestelako erronka propioekin ere, badela Euskararen afera adibidez, edo badela nazio auzia, badago herri bat martxan, eta badago herri bat guzti horiei erantzuteko nahia baduena. Esatea baita ere aurrera diarduela Donostian sortuk burututako ekintza etxebizitza batean espekulazioaren kontra arratsaldeko ordu batetan berriz ere bertako protagonistekin bat egingo dugula eta azken aipamena kezkagarria beti ere Txilera begirakoa 100 hildako baino gehiago daudelako dagoeneko eta 3.000 etxebizitza baino gehiago kiskalita aurrekaririk gabeko zuten ondorioz. Gabriel Boric presidenteak esan du 2010ko lurrikara handiaren ondoren izan den tragedia handiena bizitzen ari direla. Kaltetuenak Valparaiso hiriaren inguruko zonaldeak dira, Santiagotik 100 kilometro ekialdera dagoen eskualde horretan. Basogintza Korporazio Nazionalaren azken txostenaren arabera oraindik ere 7 bat sute daude aktibo mendiskez osatutako gune horretan, Valparaiso eta Viña del Mar hirien inguruak daude hiri horien inguruan dauden auzo umilak izan dira, kolpatuenak barkatuko gaituzue, El Salto Ozuneko emakume honek ZIB hedabideari eskaini dio egoeraren testigantza. Se salió de control todo lo que provocaron, lo que quisieron provocar y se les salió de control. Muchas víctimas, todo es lamentable, mucha pena. Azken ikerketek iradokitzen dutenaren arabera, sute gehienak nahita piztutakoak izango lirateke. 11:04 minutu ditugunean, bazkar batean esatea baita ere lasai ditugula Euskal Errepideak, hortaz konexioa berriz ere bigarren kafeari eta gure aldetik eguerdiko 12etan bueltan izango garela informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategi, eta gu bagoaz aurrera gure urrengo gonbidatua aurkeztera hementxe bigarren kafean goizeko 11:04 minutu, zuzenean, naiz irratian. Nahikoa da ezin dut horrela jarraitu, zaparradak berriro ere bustik gaitu, eta jada ezin jakin nola lasaitu, begiradan ezin zaitu inork garaitu. Bakit ausartak dira beldurrez salto egiten dutenak, badakizu lau gara gardo azkara garden. Behin eta berriz eroriz ikasten da altxatzen, jausiz egiten dugu bidea. Jausi gaitezke lurrera, jausi uretara, jausi eskaileretan behera edota norbaiten besoetara. Jausi gaitezke zerezera, iluntasunera edota negarmalkoen artean norbaiten besoen artera. Askatzera pilatu tako dena. Gutxitan jausten gara ordean negarrez ingurukoen besoetara. Ez diogu gure buruari ahuldaderik erakusten uzten. Mina gurea dela erakutsi digute. Besteen aurrean negar egitea ia debekatu digute. Eta gizarteak bide horretatik eramatzan unean, Alain Mendizabaldiazek jausiz liburu argitaratu du. Musika egitetik poema liburu bat argitaratzera igaro da Alain, eta gaur gurean dugu negarterapiak, besarkadak eta biluzteak oinarri dituen liburu aurkezteko asmoz. Egun hon eta ongi etorri Alain. Egun hon eta mi esker inazuten harrelagatikan eta placer bat hemen txotia. Ez hartan hasi aurretik Alain hemendik agur bat indion partez dio indiokerrek. Beste agurtxe bat indiontzako, maitasun handia daula gure artean. Bueno, aipatu dut beti izan dezu pixka tartarekin lotura eta musikan hasi zinen duela denbora bat. Naturala izan da poesiara bidea egitea, poesiara pasatzea?
Bai, nik uste dut, niretzako izan da prozesu bat pixkat musikara eroi nintzen nolabait edo jausi nintzen hasiera batian txikitatik idazteko itura eduki dutelako eta pixkat nahiko uzkurra izanaz eta nire emozioak askatzeko bidea aurkitu dut hor idazten eta horrek eraman nindun erakargarriagoa zen musikara, rapea. Zehazkenean etzen nun inolako jakintza musikalik eduki behar, pixkat guk entzute genuen musika estilua hoi zen baitare, eta gara joitan, 17 urtekin nola, horrea hasi ginen tiratzen, eta oain izan da pixkat berriro poema bilduma honekin jatorrira bueltan hartzia poesia horrek edo terapia horretarako baliabide hartzen nun hoi, bihurtzia helburu eta azkenean poemak izan da pixkat jatorrira bueltatu eta ikusi musikak baldintzatzen nindun gauza askotan errimak bilatzea, neurri jakin batian sartzia, igual ez dakit, perpaus batian silaba gehiago bertzen nula, eta orduan ez dakit jartzen zula edo zeintxoak eri gehiago, pixkat neurri hortan sartzeko ez. Eta poemara bueltatzea izan da, askatasun total bat sentitzeko aukera, eta ez kondizio gabeko esparru batea bueltatzea eta espazio batea bueltatzea bertzula niretzako lan honek. Aipatu duzu hasieratik idatzi dezula eta beti idatzi dezula, baina terapia moduan aurkeztu duzu liburu hau, behin baino gehiagotan entzun izan dugu hori. Zergatik da terapia bat? Duela pare bat urte, hasi nintzen lanketa pertsonal bat iten, batez ere negarren eta inguruan leno pixka aipatu zuen bezala, kosta itentzialako nire uzkurtasun horretatik sentimenduak helarazi eta batez ere nire inguruakin nire osotasun guztian partekatzea, ez? Eta batez ere momentu txarretan edo, konstiente izan eta horretaz, azkenean pasentzaizun arte etzala konturatzen, ez? Eta behin pasata, izan da, hartu eta erabaki konstiente bat, lanketa bat izan, eta saiatu, batez ere negarrak ikusita ze ongi iten hauen eta ze askatzeko bidea ematen hauen, hoi hartu, nolabait saiatu alduntzen ebai hoi ez, nire buruantzat, eta saiatu partekatzen ez bakarrik, saiatu alik eta pertsona maite jutenekin eta seguru eta babestua sentitzen zen pertsona guztiekin, handi batian, ez? Pixkanaka, hoi partekatzen jun, malkoak partekatzen jun, besarkadak eta irribarriak igual errexago etentzaizkigun bezala, malkoak ebai sartu, partekatze hoietan, eta azkenean ikusi dut, duela bi urte hasiko nintzen prozesu bat, pixkanaka jundela, eta izan da, liburu hau, prozesu terapeutiko horren testigantza bat, lekukotasun bat, nijuna zen ere pixkat nire buruai jartzen, pixkat izateko niretzako prozesu honen guztian kokapen bat eta testigantza bat. Hasieran nire buruantzako izan dela eta gero publikatzeko bidea hartzen nula. Eta publikatzeko bidea hartzen duen momentuan, lehenago kontziente zinen zenbat biluztu zinen poema horietan, edo publikatzera zinoazenan konturatu zinen, hemen mundu guztiak irakurriko zuela, zuk benetan barruan zen eukana, eta zenbateraino ireki zinen? Kasi, poema gehienak, dia oso bizteralki eta modu oso introspektibo eta biluzi batian idatzen ditunak, eta konstienteki indako erabakia izan zen. Gero, pixkat igual, lausotu naula lanketa pertsonalo iramatea argitaratzea edo publikazio horretara, disoziatu nula prozesuan azkeneko zatian, ze izan zen ilustrazioak daudet, ilustratzaiaekin hitz egin, maketazioa, izan dira 3 gauzatxo, azkenean dizutela
argitalpen prozesu hori luzatu, bai, 6 hilabete edo, bueno, dena delakoa, eta 6 hilabete horietan bai izan zen disoziatu pixkat idatzi nuna, aztu, ze idatzi nuna, ze eduki bezala, eta gero bai, ikusi utenean berriro, liburua fisikoan eta sinazine irakurtzen berriro, bai izan da sensazioa, uste nuna binon desinte gehiago biluztunaz, binon, bueno, nik uste dut aurrekoan aipatzen nun baitare, poemak edo poesiak dakan magia nertzako da, ez? Metaforak, analogiak eta olako errekurtsuen bitartez eskutatu edo, bueno, jolastu posible ezula, eta batez ere gero askotan aipatzen den gauza batez liburuak azkenian zuk idatzi zu, bueno, nik idatzi dut liburua eta nik nire bidei baten testigantza utzi dutor, binon, klaro, nik irakurriko duten bezala ez du beste inork irakurriko, ez orduan magia horrei heltzen azpixka bat, nire biluztasuna, nire bertigoi nolabait eskutatzeko, eta esako, mira, bakoitzak irakurriko du hemen irakurriko duna, bakoitza bere bideia idetikan dator, eta bueno, ikusiko da. Eta badago damu txikiren bat edo bada izan da, bueno, liburu argitaratuta dago eta pozik nago honekin ez naiz damutzen ez errat. Egia esan damua ez da damua hitza. Bai hoi bertigotxo ematen dizula momentu jakin ematen, bai, seguriadiak dira medio, eta bueno ez, holako goza asko diela medio, binon azkenian tentu zintako lan bat da, hilabete deixente presatzen dugan gauzatxo bat da, eta horrek emate izu, nahi behintzat ematen dit segurtasun puntu handi bat, eraberian ebai konstiente izan da, behar dutela nik, bilatu izan dutela nik urtetan zehar, bai musikan bitartez, bai honen bitartez, narzisismo puntu batekin, bestien errekonozimendua edo bestien begira da, eta naiz eta izan biluzte bat, bai da biluzte kontrolatu bat, eta nik uste dut pixkat arrazionalki eta nire zentzu maskulinotan utzina zela baitare marko konkretu bat bakarrikan erakusten jendiari, ez? Eta testuak irakurtzen jarriz gero, konturatuko da jendea, baduela testuen, bueno, testu asko, bigarren pertsonan idatzita. Badu zergatik konkreturik horrek? Hasiera batetikan, nik uste dut erresago egiten zaitela ni beti zukaz edo beste norbaite izango anintz bezala idaztia, bada hor poema batxo bat kasi ispiluai begira idatzi nula, eta gero, bueno, naiz eta bigarren pertsona hitz egin nire burua zaina zela. Hartzen dut pixkat tresna moduan nolabait nik uste dut behin irakurtzen zaudenean baitare zuri aibaizute, liburuak zuri ere bai aibali maizu, pixkat ematen dure bai apelatibo joera hoi, edo bueno, iruditzen zait jostagarria dela baitare, provokazio pixkat izan baitek ere bai, eta gero lehen usan duten bezala, ez? Ja behin irakurlia jartzen denean liburuan aurrian, bere bidaia propio horretatik, jendiak ikusiko du zu batian, ez dakit, bere gurason bat, ikusiko du bere burua, ikusiko du beste edo zer gauza, eta ere bai, jolas horrekin ebai nahi nun pixkat utzi nahi nun testigantza bi. Bueno, aipatu dugu, terapia modura erabilitako testuak direla, eta bertan, azkenean gai sozial ezberdinak ere lantzea erabaki duzu, ezta? Zer topatu ezakegu bertan? Bueno, 2 urte hauen testigantza azkenean ez eta plano personal edo emozional batian ebai pasten jugure bai sozialki ez, eta ez dakit, badago poema bat adibidez musikoa edo maskarian inguruan, pixka eta dirazpenak eskatasunakin lotzen, gero beste batian ebai, ez dakit, nik uste dut 2 urte hauetan era natural hortan ebai, emozioak lantziaz gain, testu inguru soziopolitiko kultura batian bizinaz, bizikea, eta horrek ekartzen dunakin batea, azkenian inputak dira, edo gure bizitzan parte baita ere badia, eta adibidez ere bai badakat
no, azkeneko dia poema liburua da 19 poema, ilustrazioak tartekatuta, eta gero azkenian dago epilogo moduko bat, eta hor 5 poemaia jarraituago dira, eta pixkat lotura dakatenak, no, pixkat ez lotura dakatenak bata bestiakin, eta hor ja, pues, gai sozialen artean, nahi nun hartu tartetxo baina erabakin nunean liburua ingo nula, eta hartzeko gizontasunan inguruan hitz egiteko tarte polit bat, eta netzako izan da igual hor gehien tematuna zen gai soziala, eta esango nuke nik nire testigantza, nire lekukotasuna guztia beharrazko ikusten nula proiektu emozional hortan, eta hoxe bukaerako 5 poema horiek izan dira sakontzia gai sozial horren artean, eta bueno, gero ere implizituki azkenian ikuste dut gai sozial asko daudela, bero beste batian Egiptoko bidai baten inguruan han bertan nintzela sentitu nun beharro idazteko, eta bueno, liburuan iritu zen egokia hori sartzia, ez dakit, nik uste dut bizitzan, norberan bizitzan batea eta ikusten ditugun eta partekatzen ditugun gai desberdin asko, posible dutela. Gizontasunaren aipatu ez zula banun hor gogoa pixka bat galdetzeko, batez ere nondik landutako, nondik lantzen den hori edo nola bizi dezun gizontasun hori zure inguruan, zure herrian? Aurrekoan aipatzen nun, ez dakit, nik uste dut nahiko plano zabala dela, azkenin oso subjetiboa dela, baitare gizontasuna bizitzeko forma, edo, eman posible zaion forma, ze gauza da nik uste azkenean plano sozial batian zer bizi, ze sentitu eta ze landu posible den, eta gero ja plano personal batian, igual izan posible zela exigenteago, izan posible zela koherentego, inkoherentego, zure balioekin. Nik nire inguruan, nik sentitzen dut, ni igual oso exigentia naz, batez ere nire buruakin eta horrek ere ematen dit plano sozialare eramatea exigentzia hori. Bino iruditzen zaita azkeneko urtetan, esaten denean gauza bat ikasi dakazula binonez barneratua. Fiskat, niretzako testu ingurua baintxe bertan hori da, nik uste dut prozesuan lehenengo parte bat dela, non eman dizkigute izen batzuk, eman dizkigute jarraibide, irizpide batzuk, binon gizonoko handikan ez dakagula gauza asko barneratuak, eta nik uste dut oso kritikoak edo bintzat irizpide kritiko gutxi eduki posible dugun pertsonok, gehatu posible gala bakarrik prozesuan lehenengo parte horretan eta arriskutsua iruditzen zait. Zako, ditut kontzeptuak itzegin posible dut, kakotxe artean aliatu bezala edo feminista gizon bezala, binon horrek badakala nik uste dut barne deserekitze fuerte bat, eta netzako arriskua hor dago, ez? Ikastia izenak, hola, nik komunikatu posible dut eta pixkat saldu posible izut diskursua gizon bezala, bino gero horrek ez balin badu jarraitzen eta ez balin badu beste prozesuik internogoa, emozionalagoa, trampatia izan posible dula, eta nik uste dut prozesuan lehenengo parte horretan gaudela gizon asko, eta nik ikusten dut tentu handi zartzeko testu inguru bat, egia esan, ez zentzu hortan. Eta, testu hauek liburuan irakurri ditzakete erosten duen edo nork, eta liburu hau maketatzeko garaian, esan dezun bezala, irudiak ere sartzea erabaki zenuten. Bertan, herriko lagun edo kide batzuekin egindako lana izan da, ez? Bai, egon du dia 3 ilustratzaile dela Amaia Belaunzaran Sanz, ekin Irazustaro Zena eta Karen Muñoz Etxebeste, Karenekin askotan lana induten lagun urkoa, eta beste bilek, azkenean herriko jendia, baitare azkenean nik uste dut artisten, kakotxe askon artian, artisten artian badaula konplizitate hori, azkenean gutxi gora bera bakizula bestiak zeiten duen, eta nahi nun konstinteki dia emakumeak baitare, eta izan da niretzako prozesu
nolabait argitaratzeko prozesuan lehenengo feedbacka edo lehenengo erantzuna jaso dutena ulertzen da, ez da ulertzen, behaiek ze interpretatuko dute, eta oso kuriosua izan da, ze iruditzen zait, hasiera batian igual nire inseguridadetik abiatuta hitz egin nien, ze pixkat ez da lotxa, baina igual bada lotxa edo inseguridadean batentziana bakarrik argitaratzea edo testu hutsa. Nik enazela oso irakurtzalia eta koseren zaitela pixkat jartzia horretan, iruditzen zian nolabait, izatea bakarrikan testu gutxian, ez dakit, pixkat arroz zaiten zian, eta nerekin bat etzi joala bezala, ez? Eta horregatikan hortik tirakasieran, eta gero ikusita baita ere, ze aportazio estetikoa izan den, egia esan super kontento, ze izan da, izan dizuten bezala, hasiera batian behaiekin lehenengo aldiz poemak aurkeztu, hasieran gaina izan zen, hartu, zuk ze ulertzen zuten, eta ikusten balin badugu oso ez dijoala bat oso nire mezuakin eta plantatzen dugu, behin bakarrik pasatzen, batekin bakarrikan, beste guztiak oso natural jundia, eta gainea ni nire inkontziente hortan, zuek nahi zuten hain, azkenean estetikoki eduki berdu jarri bide bat, edo izan berdu koherentzia bat, eta hortan maketazio lan aiten honintza etxe beste liraz, eman dio, beak azkenean doktoria da, eta arte ederretan irakasle, eta orduan beak jarri du ez, jakinduria puntu hoi, pixkat testua eta estetikoki liburua barne biltzeko jausiz izan den hontan. Hiru estetikak, hiru autoreekin identifikatzen dira? Bata, ez dakit, mihisiaren gainean egindakoak dira, ez dakit, bado traza moduko bat, kolorea, beste batzuk rotrin edo arkatz, ez dakit, zer izango den, eta beste batzuk badaude, ez dakit, pixkat kontzeptualagoak, iaia kolaxe giroan, eta nazten dituztenak, hiru horiek dira hiru artistenak edo gurutzatu dituzte estetikak? Hasiera batian oso markatuak zeuden hiru bakoitzan estetika, bino bata bestiari ikusten baitare, ondu da hor elkarrekikotasun bat lanian zehar, eta adibidez bakarenek hasiera batian intzula erlojuarena, eta oso grafikoa izan posible duen, oso simplia izan posible duen, kasi kolore gabe, eta behare utzi zen bustitzen, hor gozez ez dakitzen bagarren poema izango den, binon amaian estetikara hurbiltzen zen, hurbiltzen zen poemaren pentsatu duzue, akaso egin duzu eta nina ezkontutatu, baina pentsatu zuen erakusketa bat egitea? Pentsatu genuen, eta ez duguin. Gaur iretsi da liburuan ere eskutara, aitortu behar dut, eta poema bakarra irakurri dut, asko gustatu zait, baina ilustrazio guztiak ikusteko aukera izan dut, eta benetan oso ederrak eta interesgarriak iruditu zaizkit, eta ez da egit, disiplina gurutzaketa batean ez, erakusketa, poesia, errezitaldi, giroko zerbait eskatzen du iaia liburuak bere kabuz, ez? Hasiera batian, baizen hoi intentzioa azaroan 11an aurkeztu genuen, Oiartzunen landetxen, eta nik gehiago nintzen, nola etzion nire esku, behek egotia, ez egotia, ja 3-4 pertsona gehiago sartzea zen egun berdinan kointziditzea, zailago zen, eta utzi genuen hori alde batea, nik erabaki nuen ustia hobesanta, ze iruditzen zian praktikotasun aldetik etzi joala bat, binon egia da, liburua kartiak eta ematen dizutela, bigarren, hirugarren gauzatxo bat iteko aukera, eta izan posible dula. Hartzen dut, egia esan ideia, eta gonbidatuko iten balin badugu. Hori da, gonbidatu, hori da. Bintzat, ara jonda, importante sentituko, bizka xaxatu genitun, eta egin dute. Bueno, pixkat, bukatzaldera galdetu nahi nizula, noski guk liburua orain esku artean daukagu, baina nun lortu daitekeen liburua bera, nun hasi daiteken? Bueno, igual hau Euskal Herri mailan edo gehiago entzun posible dela, nik uste dut praktikotasun aldetikan argitaletxea ez dut aipatu, bino da 15-45 argitaletxea, Oiartzungoa, Salaberria nahiena, eta gauza, nire bezalako gauza txikitsuak iteaz gain, mare ilarigari poemak aurkeztu zuten adibidez lehen gurtian, eta gauza haunditzen, dijoak literatura ekimen bezala, eta gaina posten azpila bat, nik super ondotatu naute, nik laguntzat ditut,
prozesu honetan izan dilako, punto garrantzitsu bat, eta dago behaien webgunean, 15berrogeita5.eus hor dendan eta hortxe dago, bialtzei zutela gaina etxea eta guzti, eta gero ja Oiartzunen edo Errenteian, Oiartzunen dago Urrats liburu dendan, Dixidun, eta Errenteian dago Nieseneko kioskuan, hor Amona laguna dela, eta bueno, enroliatzen dela, bai. Mi esker alain hau ona ekartzeagatik, eta noski erakusketa prestatuz gero, abixatu eta berriro agian deitxo bat egingo dizu. Mendik txatean eskatu digute, ea jarriko genuen Amabi taldearen kantaren bat, eta Amabi taldearen akabo kantuarekin agurtuko du alain. Erkiba, mi esker zuen eta placer bat. Papera bete da beraino, zer esateko asko dutela begi biztan dago, irakurrian nator baino, idaztea du nahiago. Goizeko 11:29 erdiak iaia, eta gu bagoaz aurrera, Imanol González Gurrutxaga segituan gurera badator, eta gure asteleneroko pelikula, telesail tertuliatxoa martxan jarriko dugu, proposamentxo batzuk botako dizkizuegu, eta zureak ere entzuteko, zuenak ere entzuteko gogoz bagara, beraz proposamenik baduzue, idatzi guri ere, eta hartuko ditugu aintzat. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik. Jo, egia esan pixkate tristenago, June. Bai, ze ba? Zerinez konturatzen, lehen igual pozamatzen zidan ez, inguruan jende gaztea ukitze horrek, ez? Nio gazteagoak eta energia hori eta gaztetasun hori. Baina, hemen denak ja, ari zarete pixkanak azartzen. Lehengoan goiurik zera, 30 bete zituen, eta gaur beste gure lankide batek. Zartzarorako bide hartu du, Imanol González Gurrutxaga, zorionak! Efectivamente, eta eskerrik asko, eta egunon. Eta ixo. Bai, eta azte Jesus dirrezetuza. Zer maturte bete iruzu? 27. 27. Tranqui? Ez bizitza badoa, Bai. Bizitza badoa. Ibili lota. Bizitza berdiz. Hemen diken diote zorionak Imanol. Jo, Marka, lenguan esantzen idan gaur zururteak zirela, kontatu nizun nire txakurrarena, atzo gogoratu nintzen, bihar, hasta bian, gaur, nire txakurran urteak zirela eta pentsatun, jode, nork esan zidan bere urteak zirela. Eta hori nintzen hor bueltak eta enun asmatzen da. Pentsa. Bai. Eskerrak baten bagoatzen den. Bai, efectivamente. Bai, June goatu da, ezta? Bai. Bueno, eta baixki June. Beti goatzen ez. Noa joan dago Juri? Zertan dabil Juri? Takit, korreka Galleta bila dabil? Joi! Ez, ni bagitzen.
Bueno, azken ordu erditxoak gaurko bigarren kafeari, urriaren niko, txaiaren bosteko honi, zeiun, Ez, jaso den mezu bat esaten zeka horreiak zaten. Zeatik? Zen izango zen. Julen. Noski. Jinjarri auge eta latza dauzkek, Hemen bat lotxarazi degulako. Desoposatzen dut horregatik dela. Nik Julenena ez dakit nahi zen. Baina Julen ere lotxarazi nahi dut. Nik badaki Julena nahi zen. Neria ez. Eta Lester da. Baina enteratuko naiz. Animo. Ez aldaukagu. Bai, zegoen baino... Ez da erretzailerik baiontan. Eraman zuten. Kandela bat biztu nahi dute, Imanoli zorion mezu helarazteko edo urte betetzea zoriontzeko, zestezio fail, hori gero kroketa baten gainean jarriko dugu. Gusta ezagei hori gai. Bai, ez da. Gaina hor justu nintzen pentsatzen, guain arte astelenetan jarri izan dezun musika saionen aurretik, pila gusta ezagei, esatet, gaur gogoa dukat abesti hori entzuteko. Eta baten entzun dut, treketixa bai, eta esan da, ez, guain diferentea da. Bi gauza esango izkizut, bat. Honen ostean datorren kanta, betiko izango da eta gustatuko zeizu. Eta bi, hau ez da treketixa, kordoia, Ojo, cuidado. Kontuz. Matices. Noski. Entzule, Imanol González Gurrutxa gaztorion duta, bagoaz gure tertuliatxori bide egitera, eta nola eta kantu honekin Imanolek gustoko duena, eta guk ere gustoko duguna, askotan jartzen dugu, eta gehiagotan jarriko dugu. Harry Stylesen zinemarekin, nahi gauza xelebre bat gertatzen zaite kantu honekin, eta da batzutan hola presaka eta gabiltzanean da, zinema jarri nahi dut, eta ez da zergatik, baina Harry Styles beharrean batzutan Calvin Harris idazten dut, eta geran kortozirkuito egiten dit. Orain daude Taylor Swiften fanak, Swiftiak, kortozirkuitatzen esan duzunarekin. Zergatik? Biak izan zirelako Taylor Swiften mutilagunak. Beraz dauket Taylor Swift sindromea daukat. Taylor Swift sindromea daukazu. Osea, zu konturatu gabe, Swifti bat zara. Importantea da bakoitzaren gaitzei izena jartzea, baiet. Ze izena duena bada. Eta nik orain badakit zer gertatzen zaidan. Bai. I'm a Swiftie! Yes, you are! Oh, mama! Oh, mama! Tira bat ontakeria galde batera utzita, gaurko saioko proposamenekin hasiko dugu tartea. Hemen, hasi beharko dugu rotazioa egiten, baina gaur Junezu hasiko zara, venga. Berriro? Aurrekon zu hasi zinen? Ni hasi nintzen. Baina beti ni hasten nahi. Bengoan, hogei minutu pasan ditun. Oiana bezala greba ingo dute, jarriko nahi zemendikan ez azteko grebarekin. Baina, Bai baite dutetan da, baina, bueno. June rotatet. Osa, ditximikroa. Baina, ona da? Rotazio eskatzen ari zara, June rotatet oso ona da? Bueno. Beste ari izango zen, inoteritan disfrazatu gazina, ez dakit, lore zainez, igual June rototora izan ziteken, eta badago hor gauza asko rotatora. Bueno, nire gomendioa... Zein azure gomendioa, June? Vale, nik esan berde gauza bat. Irakurriet txatean, pertsona batek emandun gomendioa. Nien nahi zauzartu ekartzea gomendio hori, ze beti berzela berdinataz ditzen goet. Baina gomendio hori nerea ere bada. Hasiko dugu gure entzule batek bota digun gomendioarekin. Bai. Vale, Spiderman darek esan digu, nik Harry Potter eta Azkabango presoa maite dut. Bideo bat prestatzen ari naiz bideoaren inguruan. Pelikularen inguruan. Ikaragarria da Alfonso Cuarón zuzendariak egin zuena. Sagako honena da. Gainera txikitan... Eta liburua. Igual ontez bakarrik itzen aldeu garko egunez, Bai. Ez. Jo. Nahi baduzu, bai, baina nik kafetxoa hartzera joango naiz, ez dut ikusi. Eta larun batean goia sariak dira. Txoin, Ez dut ikusi. Zesan dezu? Ez dut ikusi. Zer? Ya está, note. Harry Potter eta Azkabango presoa. Eta besteak, bai? Ez dare? Ez da bat? Harry Potter? Lehenengo are ez? Barkatu? Zer? Ez. Gaur erratxeko pasako dugu. Ez txene musika etzaliko dut. Nik ez dut Harry Potterren pelikula bakar bat ikusi. Nola pasa dira, 700 eta 17 irratsaio? Irratsaio, bigarren kafeko saio? Konturatzen ari nahi hemen bi aukera daudela. Edo denak bazoazte niri boikote egiten, edo ni banoa eta zuen Harry Potterrez hitz egiten duzu, akaso hobea bigarren aukera? Baina zuzoaz Harry Potter ikustera. Ez dago beste aukera. Baina barkatu, 5 denboraldi, 700 eta 17 saio. Denok hemen ezagutzen dugu elkar 5 urte gerituenetik. Gauza tengo, gu hemen gatzega... Ezuek 5 zenituztenean nik 10 jabanituen,
Zuko parzeritu negon ez da bizirik. 15 bai. Baina, Inigo? Zer gertatzen da? Oso arriskutsu, osea, grabe iruditzen zait. Arriskutsua ez, grabe iruditzen zait. Hau, batez ere jakinda. Baina, eski arriskutsua ere bada, nik igual joite izut. Joder! Nik zefana nahi izan Harry Potterrena. Eskerrak 3 pauso 3 norabidea ez dagoela, hemen. Non dago 3 pauso 3 norabidea liburua? Nik daukat. Hori eskutu bat bezalakoa da. Eston liburu puxka da. Wow. Jone, violentzia ez da bidea. Bueno, Spidermanen nago superradoz zurekin. Beti sentitu izan dugula, Inigorekiko distantzia puntu bat. Gorroto bat. Pentsatzen genuen adina zela. Ez beste belaunaldi bateko izateak ez eragina duela. Baina ez, agian hau da. Wow. Zuk ez duzula sekula Harry Potter ikusi. Wow. Nola desbidatu da, bapatean, dena. Ez. Hau da, zea, ez dakit, lehoi gosetiak zebra zauritu bat ikusten dutenean bezalaxe. Badoaz, sabanatik, trukutun. Eta bapatean, zebra zauritua. Jena hasten da? Gainea. Danak nire kontramen. Bai, merezita. Wow. Gatan izitza gabe. Bueno, June, pentsatuko dugu zerbait. Bai, ez. Pentsatuko dugu nola bueltatu, ez? Entzuleok, eta horrela zazpi programa darmatza bigarren kafeak. Hemen proiektore bat jarriko dugu, hemengo giltzak badauzkagu. Giltzapetu dezakegu Inigo hemen. Baina nire hemen gatzen izan. Bale, bazu Inigoren zaintzaile. Eta Inigo geratu daiteke hemen, pelikula ikusten. Benetan, hain jebi zaudete, Bai. Galdera bat, Príncipe Mestizo, zeirut zaizue, ona, o... Nei, desente ona. Ona da. Vale. Ez? Nire gustatzen zai. Nei bere zait. Nire zait asko gustatzen. Entzuleo giro aldaketa bat behar dugu. Behin Gebarak esan zuen inoiz hiltzen bada ez joateko bere bila lurpera, haizearen askatasuna dela. Nere kasuan inoiz desagertze banaiz, bilana zazue, bigarren kafearen laborategian ikusten duzu hemen ni akatzeko ze gogoa dagoen. Agian bai. Sentitzen dugu. Ba, June, zein da zure proposamena, venga. Vale, nik dakat telesail bat, 2022an estreinatu zena, The Bear izena duena, el oso gaztelaniaz. Eta, bueno... Hola oskatzen da, nik goiz ustea dara mata taskatu da nekin, Ez da The Bear, olako zerbait The Bear. Ez daukata hotxa, eta gaina, ja dakat burua... The Bear. Ez que nik, The Bear, kasi The Bird. Osea... Eta bestela, The Bear, da bestela de Garagardo. Hori da. Bueno, hartza. The Bear. Hartza. Nemos. HBO dago ikusgai, eta, bueno, kontatzen du... protagonistaren anaia hil berri da eta bere jatetxea edo taberna uzten dio berari eta nola hasten den saiatzen jatetxe horri da buelta bat ematen da jatetxe bat pixka bat desastre daramatena eta hau dator goi mailako sukaldaritzatik ze gozea trailerra ikusten txuleta puxkak eta bai. Bai, ze gozea, ikusten duzu Jeremy Allen White. Bai. Ze haragia, You know I hope and I pray that you believe me. Bastante onda izate. Hori, Jeremy Allen White ointxe bertan goiurik esan du bezala da protagonista eta buelta ematen saiatzen da sukalde honi bere gora berekin, badia bertan lan dauden langileak Barkatu, baino, Jeremy Allen White ahora trailerrean pixkat Jorgi ekiza da, Nik ez diut inoiz ikusten, zuk ikusten dituzun antzekotasun horiek, gaino. Antzekotasuna bilatzen, baino kasu honetan esan marrauken nik ez dela ikusten. Baina nik Inigok esan dezake, ez dakit, egunen baten esango du. Vale, bano etxera, inotiak eta gero ikusiko dugu elkar, entzule, plazer bat, agur. Aizu, Michelle Obamak bideo honetan pixkat kontxu odriozola dirudi, ez da? Eta olakon bat botako du. Zerria. Olakon bat botako du. Niko egiztiak inoiz esan, Lotxaga galakoa. Egia, Ostras, Michelle Obama kontxo diezola txisteratik ateratzea. Ai, ama, barkatu June. Beraz, sukaldaria Jorgi ekiza da eta Estokolmen dabil.
Bueno, ba hori, telesaiak 13 izendapen izan zituen Emmietarako, lehenengo denboraldiak, gero irabazi zituen Golden Globesen bat irabazi du, eta, bueno, ba, nire partetik erabat gomendagarria egia da, hasiera batean, nuela rabia pixka bat ematen zidan Jeremy Allen Whiteen pertsonaiak, ezagit, denen salvadadore paper hori ikusten niolako hasiera batean, baina gero, ezagit, bere pertsonaiarekin bat egin nuen, eta estetika irudiarena eta egiteko proiektua edo ikusentzunezkoa egiteko modua asko gustatu zitzaidan, beraz, nire aldetik gomendio hori. Jomen, topatu dut Jeremy Allen Whiteen argazki bat, oso Jurgi ekiza. Oso Jurgi ekiza. Bueno, jarri Jeremy Allen White, Calvin Klein, a ber. Oso Jurgi ekiza. Goiurik bat egin godenekin, ez. Ez pentsatzen ari nintzen, agian Jurgi ekiza eta Izaro jartzen balin baditugu elkarrekin, Izaroren kontzertuetako outfitarekin izan daitekela Jeremy Allen White eta Rosaliaren argazki bat. Beraz, inauterietan, ez? Nola? Jurgi ekiza, a ber, Jeremy Allen White, The Bear telesaieko protagonista, momentu honetan da Rosaliaren mutilaguna. Eta, bai. Eta beti geratzen dira parkinetan zigarroak erretzeko. Jurgi ekiza eta Izaro zigarroak erretzen parkin baten inauteritan esan duzu. Oaintxu lertu dut. Ziona. Oso nago, Juri. Iristen zara? Bai, beti berandu. A ber, June, zezena esan nahi duzu. Jeremy Allen White muskulatuago dagoela Jurgi ekiza baino? Ui, mikrofona aztu. Ez dutela antzik. Aurpegi oso ezberdina dauzki, Ez, baino baif kontu bada inigo, nizurekin nago. Ke ba? A ber, hemen Calvin Kleinen dagoelako Jeremy Allen White pixka bat dago, pixka James Deaniano dago. Ez? Irudi hauek hau Nueva York izango da? Bai. Hau da pixka James Deaniano, ez? Goiuri memorizak ezu irudian olako. Iragarkiko abestia entzuten ari naiz nire buruan. Bai, nire. Hau marka. Eskerrik asko Goiuri bai ikusteatik. Osea, eta pixet hilagola bauka, Jurgi ekiza badokola, como pelazola, edozi momentutan salvaje agertu eta tak, eta ez dakit. Zona markatu, irratsaio honetan, noizbait, norbaitek aipatu du Jurgi ekiza dela Euskal Herriko guapo ofiziala! Eta hori esan nun nik. Ez? Ez zen esan. Lehenago beste lankidatek esan zuen. Eta momentu honetan Jeremy Allen White da Hollywoodeko... Bai. Nik ez ikusten hori, Zer? No batea dos. Guapo ofiziala? Guapo ofiziala. Momentu honetan, bada, da el chico guapo de Hollywood momentu honetan. Nik, ez zet ikusten, a ber, badakit edertasuna ezin dela neurtu, edertasun objektiboa eta subjektiboa eta kontu horietan, bai badakit. Baina egia da, badaukala, naiz eta aurpegi berezi xamarra eduki, badauka pertsona erakargarri baten aura. Eta izan daiteke agian telesaiaren gatik, agian, aprobetxatu ezakegu lotura hau Junek telesaiaz pixo bat gehiago hitz egiteko ez diogulako guzten, izan daiteke baita ere. Beraz, June... Pentsatzen ari nintzen, 15 minutu falta direla eta nire gomendio bakarrik eman degula, agian besteren batena ere eman barko dugu. Behin nimena nintzen pixkat Hollywoodeko guapoak ikusten eta... Aipatu barra dauket, The Bearrekin gertatu zaitena, dala telesari bat... The Bear, bai. Eta... Dala telesai bat oso gutxitan ikusi detena alimentazio mundukoa zentratzen diala asko sukalde barrun. Bai. Eta justu preparatzen dituzte errezeta pila bat eta sukaldatzen dituzte plater ezberdinak eta taberna iriki edo jatetxe iriki behar da momentu hortan ja elipsis bat gertatzen dela eta ez degula ikusten ze gertatzen dan. Aberrentzen mozundan, gaizki jundan eta hori guztia ez dela ikusten ze iruditzen dela oso tipiko gia eta beak oso ondo behaiek oso ondo egiten dutela hori. Guztiz, ados. Eta detailan dauden planoak nahi bintzat izo gara gustatu zaizkit. Osi txura hona hartzen dien nik ere, esan txorrada eta pixkate zizugula utzi igual azaltzen dazte gizer, baina bai, nik estetik oso guapo dauka. Bai.
aktore guapoa, da. Bai, eta, bueno, Jeremy Allen White eta zari gara, baina Aio Edebiri zoragarri dago telesaio honetan baita, azken aste, eta, bueno, hainbat sari jaso ditu, ari da edabideetan presentzia handiago hartzen, eta nik uste dut gauza politiak egingo ditula Aiok, urrengo urtean. Nik uste dut orain eskiniko dizkiotela telesaio edo pelikula gehiago, eta gauza ederrak egingo dituela. Time to try the new sandwiches. Yo, this looks different. What do you think? Buah, ze gozea. Barka jazue, baina kriston gozea jartzen ari zite. Tira, hortxe The Bear o The Bear adostuko du hartzan nola oskatzen den, Juneren proposamena. Zein du horrena? Ni neu. Venga, Goiuri, zure txanda. Bai, Feud da nere proposamena. Feud da, nola esango genuke, aserrea, bi pertsonen arteko hemen guk batzutan beef deitu beharren eskalope deitu izan diogu, pixkat hori da Feud, da telesail estatu batuar bat, Ryan Murphyk sortu zuena, lehenengo denboraldia 2017koa da, hau ikusten, trailerra ikusten ari garena, eta telesail honetan Ryan Murphyk egin duena da, hartu du, historikoki oso famatua izan den aserrealdi bat, dela Joan Crawford eta Betty Davis aktoren arteko aserrealdi hori, izan ere bi aktore, Hollywoodeko aktore mitiko hauek, 60ko hamarkadan, 1962an Whatever Happened to Baby Jane pelikula egin zuten, pelikula horretan asko haserretu ziren, gerora, sari banaketetan, batek jaso zuen bestearen saria, eta, sekulako movida ukizuten behaien artean. Eta orduan, pelikula honek egiten du, pixka bat, pelikula barkatu, telesaio honek egiten du kontatu, bien arteko haserrealdi hori. 8 atal ditu, lehenengo denboraldiak, eta, protagonistak dira Jessica Lange eta Susan Sarandon, direla biak zoragarriak, baina eske gainera agertzen dira. Stanley Tucci, Catherine Zeta-Jones, Kathy Bates, Alfred Molina, Judy Davis, Jackie Hoffman, aktore mordoa oso ezagunak direnak, eta ikusten zazenean konturatuko zara, hau ezagutze, eta hau ere bai, hemen, ara, eta lehenengo denboraldia 2017koa da, eta 2024an gaude, eta oraintxe estrenatu da bigarrena. Urte dexente pasa dira lehenengotik, baina orain estrenatu da bigarrena, eta bigarrena da Kapote eta bere beltxargak, ustez izena duena, eta kontuan hartzen ditu, Kapotek zituen, inguruan zituen emakumeen historiak, berak beltxargak deitzen zion, Truman Kapotek beltxargak deitzen zion emakume hauei, eta bere behaien arteko haserrealdia kontatuko du. Beti, telesaio honen helburua da, haserrealdi famatu batzuk kontatzea. Eta horixe, hasteko lehenengo denboraldia ikusi, oso interesgarria da, flipatu egingo duzue horrazkera, makillaje eta jantzitegiarekin, ze esan bezala kontatzen du 60ko hamarkadako haserrealdi bat, beraz, oso ondo giratuta dago, aktoren lana izugarria da, eta orain bigarrena dator, eta bigarrena ere pentsatzen dut, oraindik ez dut ikusi, baina pentsatzen dut maila horretan egongo dela, ze aktore puskak bildu dituzten bigarren ontarako, ez? Demi Moore, Naomi Watts, Diane Lane, Calista Flockhart, nik uste dut zoragarria izango dela, baina hasta daitezela lehenengo denboraldiarekin, eta gozatu. Feuds are never about hate. Baduka estetika pixkat Hollywoodeko zine klasikoarena edo, ez? Noski. Aktoreak ere asko, aipatu dituzun izen batzuk ere, badituzte jaurte batzuk, eta baina badago, ez? Pixkat atzera estetika hori, ez? Noski, Betty Crawford, Betty Davis eta Joan Crawforden historia kontatzeko, nik uste dut zinemaren historia edo zinemazaleak direnentzat, oso interesgarri izango dela, Hollywoodeko urrezko aro hori kontatzen duelako. Itxura ona nola oskatzen da? Feud. Disney Plusen ikusgarri dagoena, lehen aipatu dugu The Bear dagoela HBO ikusgai, eta
Imanoltan ere txanda. Nadazunik labur botako dut Imanol, eta utziko dizute azken txampa hori. Entzulek lagundu barko diate. Zerik badakit Imanolekin, eta Goiurirekin, eta Junerekin tarteka edo hitz egiten dugula gauzetaz, eta gero zalantza sortzen zait, ze gauza aipatu ditugun antenan eta zeintzuk ez. Baina, tira, aipatu izan badut, aipatu dut gainetik, esango nuke, eta entzulek lagun diezagutela bestela. Bueno, Wes Andersonen mediometraje hau, film ertain hau esango dugu, 40 minutu irauten ditu, eta da, bueno, Roald Dahlen ipuin baten moldaketa, The Wonderful Story of Henry Sugar. Netflixek urrian uste dut erosi zituela Wes Andersonek Roald Dahlen gainen egindako 4 film laburrak, hor daude El Cisne, El Desratizador, horrela itzulituzte, eta El Veneno. Bueno, irurak laburragoak dira, horregatik zentratu dut pixkat The Wonderful Story of Henry Sugar honetan, baita honena iruditzen zaidalako, narratiboki pixkat garatzeko aukera ematen du, besteak pixkat film laburraren girotik gertuago, eta, bueno, interesgarri, baina uste dute, bueno, hau dela pixkatola erdigune, lauak ikusteko aukera ematen du, hartu du, olako estetika antzeko bat 4 film laburretan, badago Wes Anderson imaginario estetiko hori, eta askotan Wes Anderson eta hitz egiten dugunean, sentsazio daukat, fijatzen garela asko simetrian, pertsonaien karikaturismo horretan, edo oso pertsonaia, exzentriko eta kamara begira geratu eta hor geldik egon daitezken horiek eta, baina uste dut, bere narratiba ere oso interesgarria dela, eta askotan igual ez dela hainbeste goraipatzen, edo igual hain bereizgarri egiten. Eta hemen uste dut film labur hauetan egiten duela bere narratibaren, ez dakit, gorazarre maksimo bat, lizentzia guztia gartzen ditu, hau igual bai aipatu dut lengo batean uste dut zurekin Imanol antenan, dala ofa hotxaren erabilera, ez? Ofa hotx hori erabiltzen ari da, aktorea bera bada narratzaile, aktore aktuatzen ari da, eta batean kamarara begira jartzen da, eta dio, esan nion. Ez? Aktuatzen ari dira, eta ez dut hau onartuko, eta kamarara begiratu, eta esan nionik. Eta oso komiko sortatzen da, baina bada pixkat narratibaren nola, ez da gita, alor asko ukitzeko aukera. Eta batez ere, aipatzen dudan niretzako zentrala den film labur honetan, edo ertain honetan, The Wonderful Story of Henry Sugar, 4etatik osoena niretzako, da, eszenatokien aldaketa teatristiko, alegia antzerkian gertatzen den bezala, laminak altxa eta laminak jetxi egiten dira kontrapisuekin eta fondo aldatzen da, animazio bitartez gertatzen da, baina perfekzio tekniko eta edertasun estetiko oso jebi batekin. Beraz, esan beharra daukan niretzako ez direla Wes Andersonen lanik onenak, ikusten dituzu eta esate duzu, bueno, ondo, baina era berean oso interesgarriak direla, bai narratiboki, bai visualki, ipuinak moldatze horretan ere berak hartu duela, ez? Narrazioaren kutsu hori eta kontakizuna egiten dizun narratzaile omnisciente horren posizioa, eta, bueno, oso interesgarri gertatzen direla, eta gero, oso aktore onak agertzen direla, hor Ben Kingsley agertzen da, Benedict Cumberbatch, hor Rupert Friend, aspaldi ikusi gabe nukan, hau oker espanaiz, Homelandeko Peter Quinn, ez da gogoan duzuen, Stalinen pelikulako Stalin, edo pijama marradun umearen pelikulan ere agertzen da. Bai, eta Pride and Prejudice, eta... Ez dakit, aktore super ezaguna da, baina egia da, telesail... Homeland bezalako telesail erraldoi bat ikusi baduzue behintzat, Peter Quinnen personajea gero istripu ukitzen du, geratzen da hor erdi hemiplegiko bezala, edo mugikortasun arazoekin, eta Rupert Friend ere agertzen da, Dev Patel, oso gauza kuriosiak egiten dituzte, aktore britaniarrekin egiten du lan Wes Andersonek lan hauetan, bueno, orokorrean bastante aktore britaniarrekiko joera izaten du ez, baina historia askotan indiaruntz jotzen duenez, Britaniar nazionalitateko jatorri indiarreko pertsonak aktoreak ere agertzen dira, eta oso gauza interesgarriak egiten ditu, eta aktoralki pasada bada. Hau esan da, hortxe The Wonderful Story of Henry Sugar, Netflixen, Wes Andersonen film labur eta film ertain sorta hau, gomendagarria zuentzat. Zure txanda, Imanol? Gaur kontan, nator rebindikazio bat eta gomendatzea jendeari labur metraiak ikusteko. Hainbatetan aipatu dugu, hemen Euskal Herrian primeran plataforma sortu zutela edo zabaldu zutela, eta bertan badauzkagu produkzio euskaldunak eta batez euskeraz euskaliztunak dien laburrak, eta
gaur kontan hori, pelikula bat edo telesail bat ekarri baino, nahiago nun film labur batzuk gomendatu, edo behintzet listatxo bat indet ezazteko eta behintzet presente ukitzeko, baino puntualki beraiek gomendatu baino, hori, gomendatzen dizuet primeranen sartu, kortometrajes edo laburmetraiak hitza jarri eta bertan azaltzen zaizuen edozein film labur ikustea. Hau esan da, nire gomendioak. Ya no duermo, Quebrantos, Kinka, Hemen gaur berriz, Dardar, Eltzear, Nigandik eta Polvo somos. Eta horietako bat neki egin da. Kasualidadea. Eta ez dizut esango zein. Nik esango dizuet, Nigandik Imanolek zuzendutakoa da. Eta oso lan ona da, beraz ikustazue. Baina bai, askotan gainera jendeak izaten du zalantza edo arazo hori ez, pelikula bat jarri eta lo hartuko dut, oso nekatuta nago, eta film laburrak eskaintzen du, hola, pildoratxotan, narrazio laburragotan, eta igual garapen narratibo gutxiagorekin, ez, denborak ematen duenarekin, baina historia kontatzeko aukera, eta dauzkagu oso kortonak Euskal Herrian urtero egiten direnak, eta horre nik aldarrikapen honekin bat egiten dut. Uste dut film laburrak pelikulen aurretik zinemetan kokatzearen aldarrikapena ere egin beharko genukeela, eta ez dela apenas egiten, baina... Egia da komertzialki beti pelikula bat errezagoa dara zine saletan jartzeko eta jendea hori bakarrik ikustea juteko, ze normalen ez duzu esaten, gaur kortometraje hau ikustean ijoa, ez baldin badie, hori, film labur jartzen dituztela eta horiek ikustea zoaztela. Baina egia da plataformekin ematen digute guri sortzailei eta bai ikuslei aukera hori, komunikazio errezagoa izateko eta behintzat film laburra bukatu ondoren, hori, primera bezalako plataformetan edo filmi bezalako plataformetan ikotze dituzte eta jendearen gana iristeko errezago da, ez bada jaialdi bidez baino. Bota iguzu zerrenda horri berriro, Imanol, asko ziren eta azkar irakurri duzuta. Hasiko naiz euskaldunekin, ze konturatu naiz lehenengo biak gazteleraz diala, baina Eltzear, Dardar, Nigandik, Polvo somos, Hemen gaur bihar, Kinka, Quebrantos eta Ya no duermo. Hori eseke Imanolen proposamenak, film laburren aldarrikapen honetan, eta hauek guztiak esango nuke primeran eta filmin plataformen artean topa daitezkela ez, Imanol? Baina batez primeran. Primeran ingehienak. Watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar strong. Junior Ramatet Ibar guren okerrez banaiz datorren aste artean ikusiko dugu elkar, ezta? Datorren aste artean arte. Imanol González Gurutxagazu urrengo astelenean izango zara gurekin, beraz datorren aster arte. Prestatu kartera, kroketa gordaintzeko. Venga. Jure izan zarandia, eta zu bilar arte, zutzara libratzen. Ni hemen egonero. Baita nire entzule hementsi izango gara goizeko 10:05 Julen Goikoetxea bide lagun, zuekin bigarren kafea hartzeko asmotan. Orain informazioaren txanda hemen naiz irratian ondo izan, animo astelenarekin, altza burua eostuna etortzen badere, eta eostuna etortzen bada ez bada, animo bizitzarekin. Izan ondo, aio! Keep calm and bigarren kafea.